Gaur, rtve.es-ko Euskarri interaktiboen arduraduna elkarrizketatuko dugu eta gainera zeinu hizkuntzazko web TV bat erakutsiko dizuegu. Gero eta gehiago hitz egiten da sarearen irisgarritasunaz, baina noraino zaintzen da irisgarritasuna webguneak egiterakoan? Irisgarritasuna eta berrikuntzaren adibide gisa, zeinuen hizkuntzan egiten den zeinu.tvko arduradunak elkarrizketatu ditugu. Web telebistek ikus-entzunezko komunikaziorako bide berriak ireki dituzte interneten. Bide horietako bat, entzun ezin duten pertsonengana zuzendutakoa da. Zeinu.tv proiektuak ikus-entzunezko edukiak sortzen ditu zeinu hizkuntza erabiliz. Oso era arinean, bideo pieza laburren bidez, tokiko edukiak, estatu mailakoak, nazioartekoak eta gaikakoak ere lantzen dituzte. Euskal Gorrak Federazioak sortu du proiektua, eta eguneroko albisteen errepasoa eskaintzen du euskaraz eta gazteleraz. Interneten zeintzuk abantaila ditu bideoak gorren lengoaia hedatzeko? Bideoak pertsona gorrentzako dituen abantailak asko dira. Internetek teknologia berrien gunea izan da irisgarritasuna ematen du eta eskaintzen dituen gauzetariko bat bideokonferentziak dira. Horrek esan nahi du berriak edo albisteak zeinu hizkuntzan ere ikus daitezkeela. Bestela, hori egon ezean, arazoak edukiko genituzke horiek ulertzeko. Nola sortu zen zeinu.tv? Historiaren laburpena kontatuko dizuet. Hasieran, Sarea izeneko proiektu bat jarri genuen martxan, baina emaitza ezen batere ona izan. Orduan, filosofia aldaketa bat egon zen eta zeinu.tv sortu zen. Oso proiektu berritzailea izan zen eta edukiak guztiz berriak. Gardenak gara eta 18 hilabete hauetan izugarrizko arrakasta lortu dugu. Izan ere, zeinu hizkuntza eta irisgarritasuna lantzen ditugu. Eta baita, pertsona gorritsuentzako irisgarritasuna ere. Proiektuak babesik izan aldu? Proiektua aurrera ateratzeko diru laguntzak jaso genituen. Eusko Jaurlaritzatik, BBK-tik eta ETB-tik. Eusko Jaurlaritzakoa langileak kontratatzeko erabili dugu. BBK-rena web orriaren edo telebistaren mantenurako. Eta ETB-rena lankidetza bideoak eta albisteak lortzeko da. Zer suposatu du interneterako sarbideak gorrentzako? Interneten daukagun web orria zeinu da. Eta horrek irisgarritasuna ematen du zeinu hizkuntzan eta baita brailerako ere. Orduan, telebistan, bideoak edo testuak ditugunean, pertsona gorrek ez dute aukerarik informazio hori jasotzeko. Eta hori, informazio horri zeinu hizkuntzak gehitzen konpontzen da. Orduan, pertsona gorritsuek testuak irakurri ahal izateko beste baliabide batzuen bidez ere egokitzen da. Horretaz gain, WAIC, Web Accessibility Initiative-ek jartzen dituen arauak ere betetzen ditugu. Zeintzuk helburu ditu zeinu.tvek? Zeinuaren helbururik nagusiena eta argiena komunikazio oztopoekin amaitzea da. Eta zeinu hizkuntza sustatzea ere. Pertsona gorrek zeinu hizkuntzara eta komunikaziorako sarbidea eduki dezaten. Bestelako web orriek beti komunikazio arazoak suposatzen dituzte eta guk horiekin amaitzea nahi dugu. Hau da, pertsona gorrek informazio hori jaso ahal izatea erosotasun osoz, eta baita gorritsuek ere aukera hori izatea. Zeintzuk zerbitzu eskaintzen dituzue?
Guk eskaintzen ditugun zerbitzuak, zerbitzurik nagusiena esango nuke, edukien egokitzapena izaten da, beti ere zeinu hizkuntzetara. Adibidez, sos deiakekin, omako basoarekin, eduki hori guztiak ulertzea zaila da, eta horiek zeinu hizkuntzara egokitu behar dira, eta testu ere egokitu behar da pertsona gorrentzako erosoa eta ulergarria izateko. Orduan, guk horretarako irizpideak ematen ditugu. Bai eta eduki horiek egokitzeko aukera ere. Zeintzuk zailtasun aurkitzen dituzue ikus-entzunezko edukiak gorren lengoaira eraldatzeko? Oso erraza da hori azaltzea. Beste hizkuntzekin gertatzen den bezala, zeinu hizkuntzarekin ere horrela gertatzen da, eta arazo berdinak izaten ditugu egokitzapenerako. Mundu mailan antzeko web TV proiekturik ezagutzen alduzue? Zeinu bezalako web orririk ez dago. Estatu mailan zeinu berrikuntza bat izan da. Beste leku batzuetan zeinu hizkuntza jartzen duten web orriak ere badaude. Adibidez, Andaluziako Pertsona Gorren Federazioa, baina horrek beste eredu bat erabiltzen du. Katalunian ere Pertsona Gorren Federazioak bere eredua dauka, baina estatu mailan egunero albiste bat eskaintzen duen web orri bakarra, telebista zuzenean eskaintzen duen web orri bakarra geurea da. Hori bai, mundu mailan ez dakigu zein den egoera. Hori beste herrialdetan dagoen teknologiarekin alderatuz ikertu beharko litzateke. Zein izan da proiektuaren harrera? Proiektu berritzaile hau oso ona izan da eta jendea oso pozik dago. Lan handia izan da, baina erabiltzaileak inoiz baino posago agertzen dira. Eta haientzako baikorra dena, guretzako ere baikorra da. Izan ere, estatu mailan ere zoriondu gaituzte aurrera daramagun proiektuagatik. 18 hilabete igaro dira proiektua fase ezberdinetan martxan jarri genuenetik. Albisteak ditugu eta 2008ko maiatzean hasi ginenetik 115.000 bisita izan ditugu. Hau da, bataz bestekoa 17.500 bisitakoa da hilean. Eta horrek oso emaitza positiboa utzi du agerian. Edukiei dagokienez, irizpiderik jarraitzen alduzue berorrek aukeratzeko? Edukiak nola aukeratzen ditugun? EITB-rekin hitzarmena sinatua daukagu horretarako. Haiek egunero argitaratzen dituzten albisterik garrantzitsuenak hartu, horien bideoak ere hartu eta gero zeinu hizkuntza gehitzen diegu. Guk ere testurako irisgarritasuna egokitzen dugu pertsona gorritsuentzako eta gero web orrira igotzen ditugu albiste guztiak. Zeintzuk dira zeinu.tvren etorkizuneko planak? Guk gure proiektuarekin eta gure lanarekin aurrera jarraitu nahi dugu, baina horretarako diru laguntza ildo ezberdinak edo erakunde ezberdinen lankidetza aurkitu behar dugu. ETB-rekin badaukagu eta besteekin ere bilatu beharko da. Gainera, guk ere publizitatea saltzeko aukera hor dugu eta gure bannerretan publizitatea jar daiteke adibidez. Joan den ostegunean, Europa mailako ikerketa bat hasi zen sakelako telefonoen eta osasun arazoen arteko harremana aztertzeko. Ikerketak hainbat hamarkada iraungo du eta Europako 5 estatuko 250.000 lagun aztertuko ditu. Osasunaren munduko erakundeak eta beste hainbatek esan dutenez, ez dago sakelakoen eragin kaltegarria froga dezakeen daturik. Dena den, orain arteko ikerketek 10 urte iraundute gehienez eta beraz, beharrezkoa zen azterlan luzeagoak egitea.
Ikertzaileek jakin nahi dute ea sakelakoak nolabaiteko harremana duen minbiziarekin. Baina baita bestelako gaitzekin ere, hala nola Alzheimer edo Parkinson. Adobe software enpresak halabeharrez utzi behar izan dio Appleen produktuei zerbitzua eskaintzeari, tartean iPhoneari. Apple sekula ez da ondo moldatu Adoberen flash formatuarekin, eta ez du formatu hori onartzen iPhone edota iPadetan. Adobek sortua zuen jadanik flash kodea Appleen gailuen hizkuntzara itzultzeko tresna sorta. Baina Applek programadoreen erabilera baldintzak aldatu ditu, horrelako itzulpen tresnak erabiltzea debekatuz. Neurria kolpe latza da Adoberentzat eta aplikazio egile askorentzat, flash teknologia erabat baztertuta uzten baitu Appleen gailuei dagokienez. Europako aire espazioa kolapsatu zuen Eyjafjallajökull sumendiaren inguruko istorio pertsonalak etengabe irteten ari dira egunotan. No tiene autorización, aborte. Repito, aborte. Eta berriz ere internetek ekarri die irtenbidea. Sean Murtak eta Natalie Mead Dubaira bidean ziren, Londresera itzuli bezain pronto ezkontzeko asmoarekin. Azkenean, gonbidatuak Londresera iritsi ziren ezkontzarako eta zeremonia Skype bidez jarraitu behar izan zuten. Gure protagonistek beste hainbat turista eta hoteleko langileen laguntzaz ezkontzea lortu zuten, bai eta ezkontza hori zuzenean emititzea ere, webcam bat erabiliz. Wonderful. Thank God for modern technology. Sare sozialak sortzeko Ning plataformak doakoa izateari utzi dio. Orain arte, Ning sare sozial propioa doainik sortzeko aukera ematen zuen webgune urrietako bat zen. Aurrerantzean, baina, freemium erako zerbitzua ixtea erabaki dute, erabiltzaileen artean hainbat kexa eraginez. Dena den, badira bestelako aukerak sare sozialak doainik sortzeko. Besteak beste, SocialGo, BuddyPress edo duela gutxi sortutako Zutagu Euskaldunak eskaintzen dute zerbitzu hori. Appleen jarraitzailea bazara, behar bada gustatuko litzaizuke jakitea Nick Dutniken iPad bat daukagula. Egun batzuetan probatu ondoren, Steve Jobsek bete-betean asmatu duela ondorioztatu dugu. Seguruenik aldez aurretik pentsatuta dauden hutsune guztiak alde batera utzita. Beste marka asko ere ari dira antzeko tabletak merkaturatzen, prestazio berdintsu edo are hobeekin. Baina Applek ukitu garrantzitsua eman dio iPadari, erabiltzaile esperientzia bikaina eta aplikazio ekosistema oparoa. Googleen Android sistemak soilik partekatu dezakeena. Appleen gailu berriaren xede merkatuari dagokionez, argi ikusten da Amazon Kindleen, smartphone baten eta ordenagailu eramangarri baten arteko nahasketa dela. Horrela, merkatu tarte berria ireki du, ez hardware motagatik soilik, baizik eta batez ere interneteko industria eta bideojokoena ere eraldatzeko duen ahalmenagatik.
Rosalía Lloret, Radio Televisión Espainolako hedabide interaktiboen zuzendaria da. Bilbora etorri dela aprobetxatu dugu jakiteko nolakoa izan behar den bere ustez internet bidezko telebista. Komunikazio talde handienek gehien esperimentatzen duten kanala internet da. Formula ugari erabiltzen dituzte ikus-entzuleak erakartzeko eta aldi berean edukiak ahalik eta kalitaterik onenaz eskaintzeko. Radio Televisión Espainolak esate baterako nabarmentzeko moduko ezaugarri asko ditu bere webgunean. Diseinua eta informazioaren arkitektura egokia izateaz gain, lan txukuna egin dute sare sozialak eta nahierako telebista interneteko eskaintzan uztartzen. Dena den, bide luzea dago oraindik egiteke. Azken finean, internet etengabe aldatzen ari da. Eta beraz, derrigorrezkoa da etengabe esperimentatzea. Zer egin dezake internetek telebista hobetzeko? Pues yo creo que puede hacer muchísimas cosas Internet para mejorar la televisión. Para empezar, permite que los usuarios puedan disfrutar de los contenidos de la televisión cuando y como quieran. Antes pues tenían que verse sometidos un poco al dictado de lo que estaba en la programación, a las horas que estaba, y ahora sin embargo pueden disfrutar de sus contenidos favoritos o pueden informarse con las noticias, con los telediarios, cuando tienen un momento, cuando de verdad pueden hacerlo. Habrá veces que sí que están delante de la televisión en el momento adecuado, otras veces no, y pues pueden entrar en internet y en nuestra web en concreto pueden ver toda nuestra programación cuando quieran, ¿no? Y no solo cuando quieran, sino que lo que permite internet también es llevarlo a todo tipo de dispositivos que permitan que efectivamente accedas a ellos están donde estés, ¿no? No solo en el ordenador, que por ejemplo desde la oficina, sino también por ejemplo en los móviles, que mucha gente pues está ya accediendo a contenidos de televisión, pues a lo mejor en su camino al trabajo desde casa, o en la cola del médico, o en otros momentos en los que no tienes una tele ni un ordenador a mano. Zer balio erantsi du Radio Televisión Espainolaren plataformak telebista publikorako? La capacidad de poner el control totalmente de la programación en las manos del ciudadano, ¿no? Es un servicio público importantísimo, el derecho de acceso a los contenidos de televisión española, de Radio Nacional también, de Radio Televisión Española en completo, cuando y como quiera el usuario, el espectador, el ciudadano, ¿no? En general. La otra gran aportación enorme para nosotros es la participación. De hecho, la participación es una de las claves de la programación de televisión española, está en el mandato marco, y desde luego el sitio natural para llevar la participación es precisamente internet. Publikoak benetan parte hartzen du edukietan ala publiko pasiboaz ari gara? Absolutamente activo, y además cuantas más espacios le das y ya digo que yo creo que aprecian de verdad que no les estás dando un espacio cerrado de mira, tú interven aquí en la web, pero la radio y la tele no me la toques, ¿no? Nosotros queremos que la participación de los usuarios sea total, que no solo comenten sobre lo que hacemos, sino que comenten y que utilicemos los comentarios, que puedan entrevistar a nuestros entrevistados, que puedan crear contenidos que van luego a la televisión, a la radio, y eso es lo que hemos ido intentando con todo tipo de cosas, desde entrevistas a políticos que se hacen en la propia televisión, con las preguntas que hacíamos a través de un canal que montamos en exclusiva junto con YouTube, hasta pues Eurovisión, que es un formato en el cual son los propios usuarios los que crean, ellos mismos se presentan como candidatos, ellos mismos votan las canciones y generan contenido que luego va a la televisión también. Muchos ejemplos en los cuales, yo que sé, en las elecciones americanas últimas, nuestros propios usuarios tuiteaban, eran corresponsales y nos contaban desde diferentes sitios de Estados Unidos por Twitter qué era lo que estaban viendo, ¿no? Es como digo, una participación real que entra en los propios contenidos de la radio, de la tele y de la web. Recuerdo, por ejemplo, Amar en tiempos revueltos, una serie de sobremesa diaria, que bueno, pues el target en televisión es un target ya de gente más madura, muchas mujeres, amas de casa, y bueno, pues podrías pensar en este área, que ya es con este tipo de público será más difícil
que la participación sea efectiva y real, ¿no? Bueno, pues abrimos un foro para que los fans de Amar en tiempos revueltos comentaran sobre los personajes, sobre sus ideas, sobre lo que les gustaba, cómo les gustaba. Bueno, en solo una semana teníamos ya más de 6.000 mensajes, o sea, fue una cosa espectacular, ya digo, incluso en este área, por supuesto en otras, en información, en deportes, la participación de los usuarios alrededor de emisiones en directo, de eventos deportivos, de eventos informativos también, de cosas como informativos, como las noticias, en la que participan los propios usuarios permanentemente en el programa. Los locutores les cuentan las noticias que van a tratar a lo largo del día, la gente les da sus opiniones, luego comentan en directo. Bueno, la participación es brutal. Eta plataforma berriak egin duen ibilbidearen ondoren, zer hobetu daiteke? Uy, sí, esto en internet nunca se para. Entonces estamos trabajando permanentemente en cosas nuevas. Por ejemplo, una cosa en la que estamos trabajando ahora muchísimo es en la nueva televisión a la carta, que va a ser radio-televisión a la carta. Vamos a intentar ofrecer un espacio en el cual tú vas a poder hacerte la programación a tu medida, tú vas a poder ver lo que te dé la gana y escuchar también toda la radio, y además va a ser una radio-televisión a la carta que va a poder ir mucho más fácilmente a todo tipo de dispositivos. O sea, te va a permitir muchas más opciones todavía que las que tienes ahora. Pero bueno, estamos trabajando sobre también un canal de tiempo muy potente, bueno, muchas webs, estamos haciendo un montón de cosas como siempre. Internetek telebistaren antza izan nahi du ala telebistak interneterena? Bueno, hay un camino de ida y vuelta y yo creo que no va a haber una única cosa. Yo creo que cada uno de los medios ofrece unas cosas fabulosas. En Internet cabe la televisión entera, cabe la televisión en directo, cabe la televisión bajo demanda. En la televisión, los nuevos televisores se van a conectar también a Internet para permitir esa interactividad, pero va a seguir habiendo, o sea, el usuario, el espectador, el ciudadano va a seguir queriendo, por un lado, la posibilidad de elegir el programa de televisión o el informativo que le da la gana cuando le da la gana, pero también va a seguir queriendo muchas veces ver la televisión en directo, que tiene que ver la televisión en directo, que es una cosa que comparten normalmente miles, decenas de miles, cientos de miles o millones incluso de personas, en nuestro caso a la vez, es algo que la gente aprecia muchísimo, la moneda social que supone compartir un mismo contenido a la vez con un montón de gente, que te permite hablar sobre ello a la vez con otros, compartir, que es esa cosa que también en Internet funciona increíblemente, o contarse al día siguiente en la máquina de café del trabajo o en la universidad, comentar sobre la misma cosa. Si cada uno estuviéramos viendo cosas completamente distintas, no podríamos tener esa moneda de intercambio, como digo, social, de comunidad, alrededor de las mismas cosas. La gente va a seguir valorando y sigue valorando muchísimo el ver la televisión en directo. Ahora, la televisión en directo la van a ver en el televisor de toda la vida, la van a ver en Internet, que ya la están viendo, nosotros damos muchos eventos en directo, la van a ver en el iPhone, la van a ver a través de una consola, la van a ver por un montón de sitios. Twitter sortu zeneko unea gogoratzen alduzue? Imaginatuko alzenuten espaziotik argazkiak argitaratzeko baliogarri izango zenik? Bada, horixe bera egitea erabaki du Soichi Naguchi astronauta japoniarrak, nazioarteko espazio estazioko Twitterlaririk oparoenak. Soichi joan den urteko abenduaren 20 geroztik dago espazioan, eta ekainean itzuliko da lurrera. Estaziora abiatu baino 6 hilabete lehenago erabiltzailea sortu zuen Twitterren. Ordutik, 1000 mezu inguru argitaratu eta dagoeneko 174.000 follower ditu. Estaziotik ateratako hainbat argazkik osatu dute bere azkeneko ekarpena. Guztiak TweetPic webgunearen bidez argitaratu ditu. Antza denez, astronautak bere sakeleko telefonoa erabiltzen du internetera konektatzeko. Eta egunero argazki bilduma bat argitaratzeko ohitura du. Guztiok dakigu zenbat gustatzen zaien donostiarrei beren hiriaren edertasuna hitz egitea.
Eta ez da harritzekoa. Oraingoan, ordea, bere irudimentsioetako edertasunagatik iritsi da Gipuzkoako hiriburuaren izena mundu osoaren belarrietara. Izan ere, SketchUp eta Building Maker tresnak erabiliz sortutako irudimentsioetako erreprodukzio ikusgarrienak saritzeko Googleek txapelketa bat abiatu du. Tresna hauek Google Earthen agertzen diren eraikuntzen aurretiko bista diseinatzeko dira baliagarriak. Bada, Euskal Herriko diseinatzaile talde batek Donostiako irudimentsioko ikuspegiaren bideoa bidali du. Eta Model Your Town sariketako finalista hautatu dute. Maiatzaren lehenean amaituko da izendatuen artean botoa emateko epea, eta hil honen 15ean jakingo da zein izan den irabazlea. Irabazi ala ez, ziur gaude emaitzak ez duela beren EASO ederrari buruz donostiarrek duten iritzia aldatuko. Invisimals PSP kontsolarako garatutako bideo-jokoa da. Eta Europa osoan sekulako arrakasta izaten ari da. Erabiltzaileak bere ingurune fisikoarekin elkar eraginez jokatzen du errealitatea areagotuari esker. Eta hori da arrakastaren arrazoietako bat. Noborama izan da jokoa garatu duen etxea. Sonyrekin mundu mailako merkaturatze batean lan egin duen enpresa kataluniar bakarra. Dani Sánchez, zuzendariak azaldu duenez, neskamutilek kontsola erabiliz, beren ohe edo mai gainean dagoen munstroa ikus dezakete. Ez da fantasiazko mundu batean gertatzen, zure etxean baizik. Sinesgarriago bilakatzen du horrek, noski. Invisimals, 7 urtetik gorako haurrentzako pentsatua dago, baina badirudi zenbait pertsona helduri ere gustatu zaiela jokoa. Joan den urteko azaroan kaleratu zenetik, 350.000 kopia saldu dituzte, eta dagoeneko Sonyren pagotsaz hitz egiten du jende asko. Teknika berritzaile baten bitartez, esferikoki zuzenduta dauden 11 kamera erabiltzen dira nahi den ingurune fisiko grabatzeko. Sarean gero eta zabalpen gehiago duen joera da hau. Kameren bidez, jasotako 11 irudiak editatu, batu, prozesatu eta kodetzen dira, horretarako bereziki sortutako software baten bitartez. Azken emaitza, irudi esferiko bakarra da, GPS datuak ere badituena, eta beharren araberako formatuan ekoizten dena. Emaitza, benetan ikusgarria da. Bideoak eskaintzen dituen ikuspegien artean, ikusi nahi duena soilik aukeratu dezake erabiltzaileak. Elkarrekintza da teknika honen oinarrietako bat. Izan ere, erabiltzaileak edozein unetan alda dezake ikuspegia. CNN telebistakateak Haitin erabili zuen teknika hau. Kamera esferikoa ibilgailu baten gainean kokatu eta hainbat kilometro grabatu zituen. Modu honetan, erabiltzaileek lurrikarak txikitutako ingurunea ikusi ahal izan zuten, xehetasunik galdu gabe. Teknologia hau Immersive Media enpresa garatu du. Hain zuzen ere, Googleen Street View aplikazioa garatzen lagundu zuen etxe berberak. Euskal Herrian digitalak ekoiztetxea izan da zerbitzu hau merkaturatzen aintzindaria. Joan den urteko maiatzean, Valentzian jokatu zen kopako finalaren harira, Atletikek eta Bartzelonak partida jokatzen zuten bitartean, San Mamesen ospatutako festaren irudiak erakutsi zituen digitala ekoiztetxeak bideo esferiko baten bitartez.